Egun on guztioi eta ongi etorriak izan zaitezte komunitatea eta demokrazia etorkizunera begirako ikuspegiak Gipuzkoatik jardunaldi honetara. Gipuzkoa komunitatearen indarrarekin eraiki izan da. Hezkuntzan, ekonomian, euskararen aldeko mugimenduan, gizarte, babes, sisteman, kirolean, naiz herrigintzan ere. Hor dago gure nortasunaren muina. Baina gaur, globalizazioak eta individualismoak loturak hautzen dituzten honetan, galdera nagusiak airean daude. Nola izango gara lehiakorrak munduan gure izateari eutsiz? Nola biziko dugu aniztasuna eta berdintasuna? Nola bermatuko dugu gure ongizatea eta gure demokrazia? Gipuzkoa hitzaren milurtea ospatzen dugun garai honetan, horretarako erantzun berriak bilatzeko asmoz, jeiki gara gaur jardunaldi hau aurrera eramateko. Horretarako sortu dugu ziklo hau, komunitate izaeraren eta balioen eragina Gipuzkoaren etorkizunean, demokrazia, lehiakortasuna, babes sistema, aniztasuna izenpean. Adituen, herri eragileen eta herritarren ezagutzatik, komunitatea indartzeko gakoak eta palankak zeintzuk diren identifikatzeko asmoz. Lehen jardunaldi honek, zikloaren markoa ezarriko du bai, komunitatearen eta demokraziaren arteko loturak aztertu eta Gipuzkoako egungo egoera eta erronkak jarriko ditugu mahai gainean. Gaurko egunak beraz, ardatz argi bat du. Ongizate integrala ezin da ulertu komunitaterik gabe. Eta honetaz asko dakien norbait gonbidatuko dut orain agertokira. Zuek guztiokin, Eider Mendoza, Gipuzkoako diputatu nagusia. Salinas anderea oso eskuzabala izan da nerekin, izan ere nik asko jakin baino, asko jakin nahi dut. Asko jakin nahi dut, ardura daukagulako hemen Gipuzkoako Foru Aldundian, komunidadearekiko eta gure herriarekiko, eta ardura horretaz jabetuz sortu dugu jardunaldi hau gaurkoan gogo eta konpartitu bat egiteatik zuek guztiekin. Eta horixe da, hain zuzen ere, zuekin konpartitu nahi dudana gaurkoan. Lehenik eta behin eskerrak eman etortzeagatik Tabakalerara gaurkoan, Prismara, gogo eta konpartitu nahi dugulako zuekin eta batipat ere hemen gurekin batera izango diren adituen iritzia entzun eta ea guztiok batera gai geran komunidadearen inguruan hausnarketa konpartitu bat egin eta etorkizunera begira ere komunidadearen oinarriak sendotzeko elkarrekin. Zergatik Gipuzkoako Foru Aldundiak nahi du honen inguruan pentsatu eta nahi du honen inguruan gogoeta bat egin eta bide bat eraiki etorkizunera begira. Izan ere gure herriak, gure lurraldeak, izaera komunitario propioa daukalako, ibilbide luze bat komunidade izan da, eta gaur egun bizi dugun egoerak kolokan jartzen duelako gure komunidadea eta etorkizunera begira hori arrisku handi bat dalako. Gu Gipuzkoako Foru Aldundian duela urte batzuk jakinda auzolanean eta komunidadean oinarrituta lan asko egiten genuela, jada 2016 urtean Gipuzkoako Foru Aldundiak etorkizunarekin egitasmoa martxan jarri zuen. Eta egitasmo hori martxan jarri zuenean zen hain justu geuk ere aitortzen genuelako erakunde publiko gisa, geu bakarrik ez ginela gai, zeuden erronken aurrean egitasmoak martxan jartzeko edo erronka horiek identifikatu geuk bakarrik, erronka horien inguruan gogoeta egin geuk bakarrik eta egitasmoak martxan jartzeko geuk bakarrik etorkizunera begira gure lurraldea eta gure herria prestatzeko. Erronka haundiegia zala, alegia, itsasoan urak haundiegiak zirela guk geuk bakarrik honi erantzun bat emateko. Eta horregatik jarri genuen martxan etorkizuna eraikiz egitasmoa 2016an. Horrek ibilbide bat izan du urte hauetan guztietan zehar, eta ibilbide horretan proiektu batzuk jada martxan daude etorkizuneko apostuak direnak eta etorkizuneko industria eta etorkizuneko lanpostuak. Hala nola, mobil, automozio adimentsuaren inguruko estrategia bat, hala nola Gantz, biozientzien inguruko estrategia bat, elkarrekin lanean, alegia bazterkeria arriskuan edo bazterkeria egoeran dauden lagunei laguntzeko ibilbide horri bat hain justu laneratzeko eta gizarteratzeko, edo baita ere kuantum estrategia bat.
Hau guztia ez du inundik inora ere Gipuzkoako Foru Aldundiak berak bakarrik bakardadean burutu. Inundik inora. Hau guztia egin dugu elkarlanean, komunidadean. Jakin dugulako gainontzeko erakundeekin batera, gizarte antolatuarekin batera, akademiarekin, gauzak askoz ere hobeto egiten ditugula. Eta asmatu dugu ibilbide horretan. Gauzak horrela, guk gure estrategia hori lantzen genuen bitartean gainontzekoekin batera, eta hor azpimarra jartzen dut, guk legealdi honen hasieran plan estrategiko bat burutu genuen, hain justu geuk ere aldundian bertan gauzak egiteko moduak aldatu behar genituelako, eta baliatu dugu aurten Ipuzkoa hitzak 1000 urte betetzen dituela, edo esku izkribu baten agertu zala Ipuzkoa hitza lehen aldiz duela 1000 urte, baliatu dugu efemeride hori ez bakarrik ospatzeko hori baizik eta gogoeta bat ere egiteko. Alegia, izena duen orok du izana. Hala esaten dugu gure herrian. Orduan, Ipuzkoa hitza egon bazegoen orain dela 1000 urte zen izaera propio bat bageneukelako. Komunidade bat osatzen genuela elkarrekin. Eta hori da hain justu baliatu nahi duguna, alegia ez bakarrik efemeridea ospatu, baizik eta baliatu dezagun urte hau Ipuzkoaren 1000 urte hori, elkarrekin komunidadearen inguruan gogo eta partekatu bat egiteko, eta aldi berean gure komunidadearen balioak indartzeko. Zergatik? Itsasoan urak haundi baldin badire, olatuak oso gogorrak eta haizea oso zakarra, komunidadean oinarrituta askoz ere hobeto nabigatuko duelako traineru honek. Alegia, danon indarra biderkatuz. Arraunlari guztien indarrarekin traineruak norabideari hobeto aurre egingo dio. Horixe da azkenean daukagun gogoeta. Guk komunidadearen inguruan gogoeta hau egiteko gaurkoa da lehenengo foroa, baina beste 3 ere egingo ditugu. Gaurkoan bereziki eskertu nahi dut gurekin batera egongo diren hizlariak, beraien ekarpena oso importantea izango da. Besteak beste ere gaurkoan hitz egingo degulako komunidadea eta komunidadeak daukan garrantzia demokrazian. Beste saioetan ere, aipatuko ditugun elementuak izango dira, komunidadea eta gizarte babesa. Zenolako pixua, zenolako erantzunkizuna daukan komunidadeak gizarte babesean, edo zenolako garrantzia daukan komunidadeak gure lurraldearen, gure enpresen, gure industriaren lehiakortasunean, edo zenolako garrantzia daukan komunidadeak, zenolako lotura komunidadeak gaur egun bizi dugun aniztasunarekin eta etorkizunean izango dugun aniztasunarekin. Oraindik ere handiagoa izango dela. Gure identitatea nola kudeatu aniztasun horretan. Dira, 4 gogo eta saio zuekin konpartitu nahi ditugunak, sinisten dugulako mundua hainbeste aldatzen ari den momentu honetan, nun eraldatze teknologiko, sozial eta klimatiko ez gain, geopolitika hain dagoen gogor, nun komunidadea ere ahultzen juteko arrisku handia dagoen. Horretaz jabetuta, duela oso gutxi udako ikastaroetan, Carmen Kolomina adituak zioen, gaur egun egoera hain dela gogorra, informazioa jasotzen duguna egunero hain dela ezkorra, jende asko eta askok uko egin diola informazioa konsumitzeari. Eta horrek arrisku handia daukala demokraziaren ikuspegitik ere. Zergatik, bakoitza bere burbuilan gelditzen delako. Bere burbuilan. Eta gainera algoritmoek, gailuetan dauzkagun algoritmoek, soilik guk nahi dugun informazioa bidaltzen digute. Hortaz, ez gera enteratzen munduan zer gertatzen ari dan, gure inguruan zer gertatzen ari dan. Informazioa konsumitzeari uko egiten diote asko eta askok, eta horrek eragin zuzena dauka komunidadean eta dauka demokrazian. Guke erakundetik asko insistitzen dugu alor honetan, baina nik adibide bat ipintzearren, etxean ere, askotan, gure etxean, gure 4 seme-alabekin hitz egiten degunean, gai honen inguruan eta geuk ere ariketa bat egiteko gazte dira nola hurbildu edo gazteekin nola jardun jabetzeko gaiaren garrantziaz, askotan nik nire seme-alabei esaten dana da, gaur egun bizi dugun egoera edo gure gizartearen bilakaera
ona dena, alegia Gipuzkoa punta-puntan dagoen lurralde bada, hau ez da kasualidade bat. Gu ez gera ona iritsi, puntu honetara iritsi kasualidadez, inundik inora. Honen atzean dago ahalegin konpartitu ikaragarri bat. Ahalegin konpartitu handi bat dago honen guztiaren atzean. Eta dagoena da komunidade sendo bat. Eta komunidadea hitz egiten dudanean, beraiei edo azaltzeko esaten diedana da, hau sare antzeko bat dela komunidadearena. Nun, sarean elkarri eusteko gaitasuna daukagun. Sarean punturen batek huts egiten balin badu, ahuldade egoeran dagoelako, sareak gainontzekoek eutsi egiten diote sare horri, eutsi egiten diote komunidade horri. Eta komunidadea beraz, gure arteko loturak, gure artean egiten dugun indar biderkatua ezinbestekoak ditugu, baita ere etorkizunean. Izan ere, eta hemen ongizate integrala aipatu du Salinas Andereak, eta gu gure plan estrategikoan hori daukagu lehentasun nagusi gisa, ze komunidade bateko kide sentitzea, komunidade baten babesa sentitzea, komunidade bati ekarpena egiteak, dauka inpaktoa zuzenean gutako bakoitzaren ongizatean. Eta aldi berean noski ere gure gizartean eta gure gizartearen etorkizunean, gure herriaren etorkizunean. Hortaz, ezinbestekoa dugu komunidadearen indarra. Gutako bakoitzak egiten duen ekarpena komunidade hori indartzeko. Así es como les suelo traducir a mis hijos, que tienen entre 13 y 24 años, cuando les hablo de que la situación que vivimos actualmente en Guipúzcoa no es una casualidad. La situación que vivimos actualmente en nuestro país no es una casualidad. Hay muchísimo esfuerzo durante muchos años de toda una comunidad de instituciones, de empresas, de ciudadanía, que trabajan conjuntamente, junto con la academia, sociedad civil organizada, para llevar adelante a nuestro país. Y sin una comunidad fuerte en la que sentimos una protección de esa comunidad, sentimos que formamos parte de esa comunidad, que le hacemos una aportación a esa comunidad, eso tiene un impacto directo en el bienestar de las personas y, por supuesto, tiene un impacto directo en nuestro territorio, en nuestro país y en su futuro. Hortaz, asko daukagu jokoan, zuetako bakoitzaren ekarpena ezinbestekoa dugu eta hori guztia ondo oinarritzeko gogoeta konpartitu hauek ezinbestekoak ditugu. Gurekin gaur egongo zeraten hizlariei bihotz-bihotzez benetan eskerrak eman. Agradecimiento infinito a las personas que vais a estar hoy con nosotras y con nosotros para compartir vuestro conocimiento con la Diputación y con todas las personas que nos hemos reunido hoy aquí, que somos muchas y, por tanto, enorme alegría por el compromiso que tiene también la ciudadanía, por el interés que concita un encuentro de estas características, eta seguru gaude elkarrekin etorkizuna ere asmatuko dugula. Izan ere, bidea elkarrekin egin beharra daukagu. Eskerrik asko guztioi eta izan dadila probetxuzkoa gaur eguneko saioa eta etorkizunera begira guztiok elkarrekin ekarpen sendoa egiteko gai izan gaitezen demokraziari begira eta gure herriari begira ere. Gozatu dezagun danok elkarrekin.